urtean berrogeita mar e, milioi euro eskaintzen diogu ekonomia suspertzeko planari, eta e, turismo eta kultura arloak amarra milioi hartzen ditu. E, noski kulturak, e, turismoak e, berez ba, partida zabalago bat eukiko luke, baina guk e, bat suspertza, suspertza ekonomikoaren bideari edo, e, espezifikoki hortarako e, destinatzen diren partidak eta bagutxo bera baloratzen ditugu amar milioi eurotan. Sektore hori oso garrantzitsua dela gure ekonomian entzako. Eta beraz, lehentasun hori eskaini baita ere sektoreari. Bigarren, guk uste dugu, erronka berriei behar bezala egokitzeko, ezinbestekoa da bikaintasuna eta lehiokartasuna, sektorearen lehiakortasuna behar bezala sustatza eta suspertzea baita ere. Hortik aurrera, ikuste dugu baita ere, eredu Vamos a organizar un grupo de trabajo específico conformado por los actores que tienen algo que decir en el campo de, los, de la organización de congresos para ver de qué manera podemos aportar. ofertas integrales mm, quizás todavía más atractivas de lo que ya lo son en estos momentos. Egin nahi duguna da, ba, ba, askotan e, e, azmarratu izan duguna, ez? turista horiek alden neurrian gipuzkoa mailan banatu. Eta horretarako gipuzkoak dauzkan errakarkarretasun guzti horiek kondo esplikatu behar ditugu donostiako erdigunean. Eta hori da inzuzen ere, udauntan egingo duguna ofizina berriarekin.